Gabon eta ongietorriak ikusentzule guztioi. Biarritzeko jaialai frontoitik agurtzen zaituztegu eta instante batean hasiko da Biarritzeko masterraren bosgarren edizioaren finala. Hementxe gurekin daukagu Jean-Pierre Erbiti. Gabon, Jean-Pierre. Gabon, gabon. Finala hementxe gure irudietan hasteko prest. Eta hortxe izango ditugu bitalde, Miamiko Lejardi eta Arkiaga eta bestaldetik Daniako Armendariz eta Arriaga. Lejardi eta Arkiaga txuriz izango ditugu eta gorriz berriz Armendariz eta Arriaga. Final politia. Bai, nolaz ez, bi ekipoak asko onak, semifinaletan inportatu duena behin jokoa, eta hemen direnean ez dire hobenak bizik izaten al, eta dakizun bezala, eta batzelariak eta paulelariak. Bueno, hauken jokoa ez dugu hemengo partidan beharra ongi ezautzen hori noz, peitzitugu maiz ikusi, benean espero dugu partida hon bat ikusiko dugu lau. Lejardi eta Arkiaga, biak ere bizkaitarrak ditugu, oraintxe aurkezpenean horre. Zure irudie, zuen irudietan Armendariz eta Arriaga, biak Dania taldekoak, biak ere Gipuzkoarrak. Armendariz zarauztarra dugu, 26 urteko aurrelaria, eta Arriaga, 26 urteko atzelaria, debakua. Oraintxe berriz, hortxe Lejardi, 26 urteko aurrelaria, Bolibarren jaioa, bizkaitarra, eta bestia, Arkiaga, 26 urteko lekeitiarra. Bueno, erratzen algin nuke horra, lau euskaldun, Lau euskaldun, naiz eta taldeak Miami eta Daniakoak izan, beraiek euskaldunak dira, gaina gorriak Gipuzkoarrak eta txuriak bizkaitarrak. Hoizita, bai. Beraz, naiz eta horixe. Hemen di partitzen dienak behen ofizioen egiteko, arat eta unat ibilkideen pilotariak, eta bueno, ala dago joko hau eta bere famosa dugu. Lehen esan bezala, jokalari gazteak hemen ditugu, ez ditugu betikoak izango, Feliz, Remenda, olako pilotaria, gazteak, baina onak, ez? Bai, nola zez, kiroluntan eta espezialituntan, dakio mezala, txiki-txikitik hasten dien pilotaria tie, eta bueno, urtero-zurtero entrenatzen dienak askago, eta bueno, behar dena usai hau atxiki egunero eta entrenatzeko, eta maus bat, goi bat urte behar dago inuntat aribatzeko, eta hau 6-7 urtetan abiatzen dien pilotan, nola zez. Asko tekniko jokoa da gau, eta, bueno. Hortxe, pilotak aukeratzen Armendariz eta Arriaga, biak gorriz izango ditugu, eta frontoia jendez beteta, nabari da bai, oporretan dagoela jendea, eta alakotan ba, frontoiak oso sarrera ona izaten du. Bai, nolaz ez, eta jokoa ba, asko spektakulara da, eta jendeak hainit maite du, eta, bueno, bizia jokoa, eta atzelariek behar dutena eta biztan da atxiki jokoa eta aurrelariek kreatiboa egiteko okintzea tantoa. Horrentxe emango diote hasiera partiduari, Armendarizek egin du lehen sakea, sake azkarra. Horrentxe garri du Erkiagak, berriro Armendarizek indartxu. Ekarri ere ondo. Botel asterrean. Oso ondo Arriaga. Beso gaineko joko azkara du, mutilurenek, Armendarizek hartu. Atzera indartxu. Defentzan. Lejardik. Ekarri alduen bezala. Eta bipareta, kaze tanto ederra. Nola zez, eta fondua hasi dena biztan da aurrelariekin eta defentzan emateko behe kontrari bat, aintzineri pilota ofreitzeko alditzeko kondizioa hobenetan, eta gero bitan da, alba tantua egin eta horrek beso gainetik bipareta asko posizionea honetan zen egiteko. Gainera oso ondo jarri dio Lejardi pilota horra hor. Eta kontrari nua ontsa ikusia zuen bere tantua egiteko, nun plazatua zen, eta beso gainetik asko ongi paretari imanez, bai bere hitz hor. Horren berriz Lejardi ondo gaizki Armendariz ezin izan du pilotari harrapatu. Ederki. Ba, joko hontan saketik partitzen da dakizun bezala, lehengo lehenbiziko strategia eta behar da behe kontrarioa ahalbezin bat baztertu, kendu pilota, ez dezan hartu eta tantua egin, Gainera sankean kontu askoz ibili behar dira aurrelariak, batez ere beste aurkaria beti prest dago, pilota hartzeko, eta pasatzea zaila izaten da. Arriagak ekarri,
Arteaga, oso ondo, indartxu. Defentzan eman dube kontrario ongi hor, Oso ondo. Lejardik atzera. Arriaga. Ahi, bote prontoan asko defentza hona dute, Bai, bai, askotan sartu dira. Bote azkarrean. Bai, ukitu, ukitu du, bai. Ukitu indu. Naski bai, benen. Naiz eta epaileak jarri. Epaileak ez dukusi, Ez dukusi, ez. Guri bentzat. Bai, joko afitekak idago eta ez da hain, hain errez epaileentzat, Oh, zebot kontan. Askotan harrapatu du gainea, honek ere. Armendaritzek. Eta bai. Ezin Arteagak. Ezen ba oso tanto oso pilota zaila, baina ezin izan du. Bai, bi aurrelariek baute asko besoaineko jokoa eta hor piloterek asko nekez onatzen die zen ta beiti egiten dute eta hor apaldu behar du, Eta atzelariak eta ez da indar ez da hor defentan zen, Nortzuk dira gaurkoan favorito? Bueno, iduri luke behar da xuriak, baina, bueno, ez da, jokontan fite partitzen da aldeat eta berzeat, eta ez da, araten ala asko frontoia tipiskoare da, eta joko bizia hemen, berroi eta amalaueko frontoia da, eta behar da hemen adaptazioare fite egin, eta ez da inerrez, nola usaila duten ze frontoietan haitzeko, eta adaptazioa ba luzaina, eta ba koloriaina, eta ba solaina, eta denena, eta, no. Badirudi parekatu izango dela partidua, bina, bi berdinketa, hasi bezain pronto, bana eta bina berdindu dute. Naiz eta oraindik hasi besterik ez egin. Lejardik, aterako du. Ez da sartu Armendariz. Arriagak, osondo. Lejardik indartxu. Ai, errebote hona du, Ongi gogutzen, bai. Armendariz, indartxu, sartu eginda, Lejardik ekarri, oso ondo. Berri hitzen, aski. Ostaik ari da frontua txikia dela baina, ofreitu dio, Bai, regalo ban dio, Sartu baina, aski, kantua egin da utzi dio. Etzuen ongi behatu agibidea nun pasatu zen, Tako regalo askoa ona man dio, Tanto iteko bertxeak. Gainera esan beharra hemen frontoia neko txikia dela, eta bako tanto asko ikusiko ditugula, gaur. Segur. Horra hor, Armendari zen tantua. Esan bezala, iaia tantoa egin azukan. Guantean, azteko mementoan pilota badute, alta behatzeko hastia gibileat, eta hor, ez dut ezinko peritu da, zetako manduen eskuinean, eta ezkerian behar bat dekada inez. Bon, hemen dikarrexago erratia, barnean baino, Bai, bai, hemen dikan ikusi hondik ikusten da, baina gero egin inber da. Hoiz eta bai. Iruta bi, Dani Arrenalde, Armendariz eta Arriaga. Pasa egin du Armendarizek, beraz, tantoa errepikatu beharko du. Armendariz, Lejardik du harrapatu. Berri Armendariz, gogotxu ikusten dugu gaur, Armendariz. Hai. Arteagak, dute, ezin izan du. Bai, kasik txuran, bai. Oso hurbil zegoen baretatik, pilota hori jasotzeko eta azkenean ezin izan du. Beste berdinketa bat, Iruna. Bai, eta ikusiko du asko partida dera egunen aski, bai. Badirudi partidu luzea izango dugula gaurkoan. Ongi da pilotaintzat eta telebistaintzat eta denentzat, nolaz ez? Ongi behatzen du be pilota horrek, Atzan geratu zaio, alare ederki atera du. Aite eta gaizki. Erkia gaizki. Aurrea ezin hartuz, txuriak. Beti ere aurretik ero berdinduta. Dani Arrak. Eta berriz ere aurretik. Iduri luke gaski gerkiak pixka bat, suplizia pixka bat eska solote duen, Pisu pixka bat soberan aski, Gainera hemen azkar ibili behar da. Bai, nolaz ez, joko rapiduan bai. Lejardi,
Zarrapatu bere taldeko gari utzi dio. Jose defentza. Arriaga oso ondo, Lejardi. Atzera bota du, oso ondo berriro ere. Gaizki. Oso ondo jaso du pilota, baina... Nahi zuen, bi paretan txetu, Feliz eta Eliz egin guzara. Baina hor bado, indarra asko, eta beso gainetik usaila biztan da. Be muskuloak esplosio behitatzen eman, Gainera, joan den orain dela aste pare bat edo jokatu zen Markinan munduko txapelketa, orduan finalean Kastainoz eta Elizegi izan genituen txapeldun. Eta Elizegik askotan egin zuen alako jokaldia. Bai, partidua oso osoa eta Kastainozek dakizuen bezala altura handia du eta ez dago hain ere sarik intzeitea eta berak egiten badaki. Eta Elizegik iziariko partia egin zuen, ikusi ginoen denek. Eta bi paretak marabiosak egin zuten hiru dela. Gainera, jokalari onenaren saria jaso zuen orduan. Bai, ez. Partidoan, lehen aldiz, txuriek aurre hartu dute, 5-4, Miami aurretik. Baina lehen esan dugun bezala, Miami da taldea, baina biak ere bizkaitarrak. Bai. Hemen denboraldiaren arabera, handa hemen ibiltzen dira, pilotari hauek. Eta behen ofizioa haute, eta bueno, eta plazerekin ibiltzen den pilotari, badakite ala behar dela ibili, eta... Espero du Frantzian behar ba ikusiko dugula, ondoko urtetan, badu guke Parisen eta Pauen horako bi raiala apostuekien intzatzen gehiena ematea, eta bueno, espero du ikustea. Menere, gero eta gehiago, gora doa. Bai, apostuak ez zitu hori no libro, benen, espero du legia bozkazia du duela bi urte, eta bueno, bai, aplikazioa esperoan gago, eta lau ministerioek eta firmatua dute gauza, eta bai, esperoan. Oh! Aze defensa. Bai, baina pumpa, bai. Bai, naski pumpa egin duen, bai. Pumpa egin du, oso ondo jaso du, baina... Altura handia zuen, Hortxe, errepikapena. Armendarizek. Eta defentzan hartu du pilota unibertsitatea, zo, bai. Atzera, zora garri jaso du. Lastima, Bai, bai. Eta beste berdinketa bat. Bosna. Lejardi, harrapatu du. Berriro ere, bizkaitarra. Baina hirugarrenean, ezin. Beso gainetik heldu zen pilota, behitik heldu zena. Eta muruari paretari kolatua bai. Agian, hobezun bere taldekideari utziko balio pilota hori. Seguro. Eta 6-5. Daniako talde aurretik. Hor badu beste estarzediatu. Pilota hautatzeko hori asko momentu honean berri pilotak hautatu. Eta dakizu bezala difentzia badute pilota bako txak. Eta hori ikusten dago nolaz bere posibilitatean araberako pilota. Eta frontoien araberako pilota. Eta kontrarioen araberako pilota ere bai. 77 pilotak ikusi ditugu partidua hasi denetik. Eta oraindik ez dago, ez? Bikote nagusirik. Ez. Biak ere paretsu. Markagailuan behintzat. Bai, bau aurrean eta ba batzean biak nivel berdinekoatean. Armendarizek aterako du. Ostedoa zarauztarra. Lejardik diparetak, iritsi bai iritsi da, baina antzen bai du. Osan ikusi du Lejardiren jokoa, diparetak, baina lastima. Efektu pixka baute zuen pixka, paretian izan hartua astetik. Hortxe? Zabalea turztuen behar bat gehiago egin entzuela, jarra partitu zen eta errezia maga. Gehi ateratzea, espero zuen agian. Bai, eta nola pilota hotza baitzen eta berria, hartako garroa ez da zabara eta askia atratu. Hemen ere pilota garrantzia handia du. Nolaz ez. Horain berriz, sakea. Txuriek ateako dute, hortxe, Lejardi.
Bai, horrek naski dira torta hartu duen, pixka bat. Oh, ze saltoa. Bai, ona. Arriaga berriro. Bai, abantaila ezin hartu zor, gibileat, defentzan emateko. Osondo, Jardi. Horain ere bote prontoan hartu nahi zuen. Erretarra da notezen pixka bat, naski. Eta horretik jarri dira. Miami tarrak. Ezin atxemen ez pilota hauena, eh? Ezin autatuz. Bi bikoteak ere ala dabiltza. Ba. Bai, frontoiain araberako pilota bizitasuna emana ote den, behar ba, hartako pixka bat bizitasuna eskasko, eta ala behar da behar ba hemen. Ja, jarri. Arriagak, atzetik egarri. Kiagak, luze berriro. Hora, antaila pixka bat gehiago, metroz metro, nahi ez pixka bat aldizimet gibilati horri, defentzan emateko, eh? Nok hartuko duen antailaik fitiena. Horrek, naski bai. Kiagak indartzu. Oh. Erki Armendariz, berriro, Kiaga. Osondo defensan. Indartzu Erkiaga. Oitzara dago pizkat, oi. Aldoen moduan, pilota Karriaz. Orain du aukera. Arriagak. Pasatzen utzi du. Ekarri. Gaizki. Kasik sobera erresa hote zuen, egin hote zuen tantua hartu egin zinean guantean, barroa, ez dakit. Tantua egin atzela. Uste zuen, baina... Konfiantza gehiagirekin junda hor. Asko pilota erresa iduri zuen, eh? Enan? Ez du, pilota ere begiratu agian. Ez. Pasa. Zazpina. Zazpina, zazpi berdinketa izan ditugu gaurko partiduan. Ah, jastion erratzen zinuen. Ez dute bitantuko abantalik oraindik izan. Jarri, biparetak. Oso ondo jaso du, Armendarizek. Eta kanto, oso politia. Azpi hain zinitik ikusia zuen pilota, zabala jaten dut, eta bueno. Jarriren intentzioa oso ondo ikusi du. Benen bestiak antizipazioa asko ona, eh? Hortxe. Aski entzinetik partitua zen. Ja, itxaroten ere bat zegoen hor. Eta pilota jetxiz. Bai, kosta guna bai. Daniatarren, zortzigarren tantua. Mendariz, aurreko tantuaren protagonista. Erkiaga ondo. Erasoan, gorriak. Armendariz ekatzera. Askotan ari da sartzen jokoan Armendariz. Bai, tantua preparazioa behar dute, esperuan egoten die, eta arrozin haute biztan da. Behar da, memento hobeen hautatu, eh? Albezima be kontradioa defentzan emanik. Jarri, biparetak eginez. Oso ondo ekarri Armendarizek, Erkiaga erne. Eta tanto, ederra. Zer defentza. Azte defentza. Arriagarena. Berri hori lejarri jetxi. Oi, pareta asko erresa idurio, benen pilota alerta du alerta bai. Baina, gerriko egintzaio pilota. Ez zuen horrela gelituko zenik uste. Lastima, tantua eharra zen. Bai. Luzea eta oso pilotak da politiak ikusi ditugu. Nola ez, bai. Hauzte zuen asko... Atzan geratu zaio,
eta azkenean ezin izan du bileta hori jaso. Bueno, partiduko bitantuko lehen abantaila gorrien alde. Armendariz. Eta orain ere. Bai, horre beritze pilota gelitu, noskia. Zute pilotarekin asmatzen. Ez. Arazoak dituzte batez ere Miamiko Lejarrik eta Arkiagak. Atzelariak nahikondo da biltzar, hortxe ikusten dugu Lejarri igual pilotanekin mintzat bai, asmatzen. Ez dago pose hoki ez pilotaikin, noski. Ez dago gustora ez. Ez. Armendariz. Orain bai. Hor bai. Eta tanto eharra. Bai, bestiako bertzak regalua ofeiko. Artan nago lehen iziko... Sakian. Txuzi bai, biztan da bai, sakian bai. Entzun egin digu, Lejardik. Ah. Importantzia handia du bere kontarioa ez, ez regalua ofeitzea sakian, biztan bai. Azteko ikusten duelaik kontradiruak badakila kostauen bi paretak egiten eta zabarera tongi horreko egiten duen bezala. Aurrekoan iritsi da bai Armendariz, baina oraingoan Lejardik ederki sartu ditu bi paretak. Alare aurretik gorritxoak, aldageletara joan dira pilotariak. Eta segira batean ere mentsi izango ditugu jendea pozik, batez ere azken tantuak ikusita. Hortxe Armendariz, jendea txaloka. Bai, jendea asko mila bat pastuik baute den egun, segur egun. Hamabiun tokiko frontaioa da. Bi astetan izan dugu hemen txapelketa. Eta gorkoan finala, Biarritzeko Masterraren bosgarren edizioa. Arriaga oso ondo. Arriaga erasoan. Lejardik. Biota jetxi. Armendarizek bi paretak eta bikaina. Izigari ongi beso gainetik, bai, emana, paretari ontsa sartu zeta da. Agian, esan daiteke, hobeto dabiltzala gorriak. Iduri luke, bai, iduri luke. Behintzat tantoan erasoan, denbora guztian. Bai, teknikoan asko kompleto dute bai. Gestuak asko gikesak eta ba. Ez da, saiatu ere egin Lejardi. Ez. Aurretik Dani Arrak, hobesan da, Gipuzko Arrak, 11-8. Ah. Orain ire aurreko egin dio, gota bera. Bai, moneda idore jo berit, bai. Beti sakao freituz, beti sakao, importantzia handikoa da bai. Sakean ez da bilain ondo Armendariz, aurreko sakean ere gauza bera egin dio Lejardik. Eta jendeak hori nahi du, biparetak ikusi, aurrean. Ba, espektakulara bai. Hortxe, ikusi dezu Armendarizek. Ezin izan duela zertxorekin. Lejardi. Kiaga. Lehartzu Erkiaga. Arriaga pilota jetxi. Bai, bai, beso gaineko. Beso gaineko empleatzen dakena biztan da beti defentzan ematen dula kontrarioa zen. Ta pumpa aski labur eginez bruein genetik partzen du gero eta biztan da. Hoi Felix eta Elizegik izigari ongi egiten duten gauza da. Hauke auke bai. Noski. Hortxe, ez du asmatu bote lasterrean. Ba, horra, aurrelariak behar du fite sartu. Azkar bai. Amaika eta amar. Urbiltzen ari dira berriro. Bizkaitarrak. Eta Lejardik aterako du. Ederki, gainditzen du Lejardi Armendariz. Rebotera, bai. Horain ere gaizki. Hortan epilota erresa iduri zuen, ez dakit.
hemendik berba erresak etxe baten zuten hemen. Bailen esan duguna hemendik ikusi bai, erres. Baina gero hor sartu behar da. Bai. Alare txidu dienetz, oso zaila zenik pilota hori. Horra hor, barriro errepikapenean. Kasi gerdian pilota. Oso ondo pozizia hartu bai, baina gero ez du asmatu. Ba, erretarra pixkat hartu zuen behar deplazamenduan eskuinetik ezkerera da, juri zuen. Gainera hemen kilonetan pilota abiadura handian ibiltzen dute. Ah. Eta ez, arrexa. Artiaga. Lejardi pilota jetxi. Arriaga. Lejardi berriro. Osondo. Bizkaitarra. Armendariz. Oh. Arriaga. Lejardi. Armendarizek. Jaso. Kasik tantoik ederrena partioko noski. Luzeen agian. Ba. Jo. Oh. Oso ondo. Arriagaren defensa, baita Erkiagarena. Pilota jetxi. Erezi, Armendariz. Oso ondo sartu da. Lejardik. Horre refetua bat du bai. Atzera. Eta... Ez da iritsi Arriaga. Ederki jodio Lejardik. Zitzatzen da, Lejardik. Eta aurretik jarri dira. Tanto oso politia bai. Asko gauz ikusi dugu tanto honetan. Denak sartu dira gainea. Azkenean, horra hor Lejardiren tantua. Ez usten harrapatu ditu. Bidani harrak. Bai, bi ekipoak bastu die defentzetik atakat eta berriz atakan sartu egitea. Bai. Hor oitzara zen bai. Lau tantu segidan egin dituzte. Bizkaitarrek. Eta horretik jarri dira, amabit, amaika. Arriaga. Osondo. Lejardi azken tantu hauetan. Badirudi berotu egin dela. Oso saltoa. Eta pelota jetxi. Baina ere Lejardi ondo. Oso, baina, tunen zaio, tunen egin zaio. Oso ondo harrapatu du, baina norabidean ez du asmatu. Asko gauza, ederrak ikusitu tantuntan, rapidoki. Hau ere oso tantu politia ikusi dugu, bai. Apa, zango lape. Hortxe. Defentzan asko ongi dago, eh? Hortxea, eta begira, saltua. Oso politia. Jendeak espektakuloa nahi du, ikusgarritasuna eta hortxe dauka. Bai, eta kirurunek badu posibilitate hori, denen ikusazteko bai. Partiduko bederatzi garren berdinketa, amabina. Batak besti azpian ezin hartuz. Hirutantuko abantailare izan dute bai, gipuzkoarrek, hau da Dania taldekoek. Baina ezin izan dute abantaile hori aprobetxatu eta berriro ere elkarrekin bi bikoteak. Bai, pilota bizi hau hartu dute duten, aukek, Lejardi, pipareta ginez, oso ondo iritsi da Armendariz, honek ere piparetak, baina Lejardi... Ikusia zuen alta, eh? Ikusia bai. Oso ondo jaso ere egin du naiz eta azken momentu bani ez egin. Fite duzen ala pilota baitzen. Gestua ongi preparatu zuen, denak prest. Denak listo eta gero, ez zua. Antizipazioa ona ikin eta denak prest, eta bueno. Efektu guzkatekin, segur. Biak ere oso ondo iritsi dira, naiz eta azkenean Lejardik asmatu ez. Mairu Tamabi, berriro aurretik bizkaitarrak. Armendariz. Bai, asko hona. Eta tanto. Ez ezkeretik eskuntza balera. Ezkeretik eskuntza balera, eta asko ongi, kamuflatu ongi inozuen. Alako tantua ekartzea zaila izaten da, asko irekin zendute
tantua. Talengoan Erkiaga ez ustean harrapatu du Armendaritzek. Ezkerian espero zuen eta eskuin asko zabaletun gehi bai. Ederki, ezkutatu du pelota. Bai, oitzara, atzara, bai. Bai, txik-txakia bai, asko eta erresia zor, ongi emana zuen, eh? Tekniko oso, oso atuzte, pilotareo. Jokalari gazteak bai, baina teknika askorekin. Bai. Oso gazte hasia gainera pilotan, hemen zestan. Eta handa hemen asko bileak, bai, bai Ameriketan, Estatu Batuetan, Mexikon, hemen. Eta gestu posizioa denak ikasiak bai ongi. Sakain koordinazionare ona dute, bezo, beno, nola oldarra pilota aintz, horrek berrak ditu ikuska duen aintzina ongi maten dute eta... Bai, profesionalak, nola zez. Aurretik izan dute bai, une bat, pilotakin ezin esmatuz, baina badirudi berriro ere, sartu direla jokoan. Agun egin zaio. Arriagari. Ez du pilota kontrolatu. Iduri zuen kasik zabaleat hurri nahi zuela, baina ez dakitean eskepatu zaion, eo nola. No? Hori sartu balitz, tanto? Ba, kasuik. Amalauna. Berritze berdin, eh? Berriro. Amar, berdinketa izan ditugu gaurko partiduan, amalau. Amalauna orain ere. Eta ezin, abantaila hartu. Alaxe da bitza bi bikoteak. Lejardi. Lejardi kozondo. Baina pasa. Pasa egin du. Bolibar tarrak. Alare, Armendaritzek gutxitan harrapatu du pilota aurre. Ba. Alde horretan. Horre ba, gerra nahi du, bertiak on, saka ongi badiola presiruki. Jozten duela eta ez dela sartzen albarnean, ustean da. Alderantziz ordea, Lejardi askotan sartu da, Armendaritzek ezin izan du. Hortan dibentzi bizka bat batzen. Arrozi hau zu bai. Eta hortxe, Lejardi, berriro ere. Arriaga. Indartxu. Lejardi jatxi. Erasoan. Baretean, menana. Ikuzkoarrak. Oh, izan, hai. Hai, horri zen. Horre behartu nartu pilota biltzen. Abertzia da, bestera buruen genetik pertsentzen, eh? Bai, ikusi du bai, baina... Gure egintzai azken momentuan pelota. Bai, dificultatia bat zuen, bai. Paretian eta alturan eta denetan horrek. Efetuan eta. Mabost eta Amalau. Aurretik, Miami taldeko Lejardi eta Arkiaga. Ze, pilotaren abiadura. Orduko 165 kilometrotako sakea. Egin du Lejardi. Bai, bai. Alako abiadureko. Defentsako. Bai, osana. Alako abiadureko. Pilotazo batek eman da. Horre bai. Oh, joder. Mucho, eh? Lejardi oso ondo. Berriro ere, Arriaga. Baita horreko ahi. Atzera, Lejardi, oso ondo ikusi du. Eta zitzak, bai. Beste bikotearen pozizioa. Aurrean zegoen Arriaga, oso ondo ikusi du Lejardi. Eta pilota inonen zegoen tokian, ipini du. Azteko pronostikoa emain noen zurientzat, bueno, behar ba hola pastuko den, ikusiko behar, eh? Hoxe da, txurien abantai haundiena, bitantotakoa, amasi eta amalau. Gibilian izanik, gibilian izanik, enoski. Lehen hiru tantuko abantaila izan dute korritxoek. Baina zuk esan dakoa, hasieran favoritoak txuriak zirela. Bueno, ikusiko dugu. Eta horrengo zintzat asmatu egin duzu. Ikusiko dugu. Osondo
Urkiagak, baina Armendariz. Iparra galdu egindu azken tantu hauetan Armendarizek. Eta aurra nabarmen Miamiko taldea. Asko ongi mena zuen zabalea eta ez kredetik zabalea eta hori. Azuen efektu horrek epilota horrek, da fite heldu. Efektuarekin asko jokatzen du Lejarrik. Ba. Hortxe, bizkaitarra. Kiaga, erasoan. Arriaga. Indartxu Erkiagak. Ai, txula da. Baina, eskina horretan sartuta, alako tantua jasotzea, ia ia ezin izko egiten dira. Asko ongi benatzen txula nahi. Armendariz, errepikapena berriro ere. Erkiagak indartxu. Baina, ez da, atera, pilota hori. Lejardi. Hasiera partiduko abantai ondiena. Ongi. Lejardi. Ahi, hortan, dificultatea zen. Ies egin nio pilotak. Bai, erresiako pilota aldrebes itultzen da, eta efektu gorra izta ez da inderres metrizoan atxikitzea, guantean matea, bueno, eta bestalde paretare bat zen, eh? Hor, efektua aldrebes egiten du, eta... Paretan ikutu du pelotarrek. Ba. Eta erik ondiena, eh? Bai, ies egin dute gainean orain, txuriek, ies egin dute, bostantuko aldea hartu dute. Pasan. Gero, amabost, ohiaren pondutik oiti ikusten da fizikoak asko importantzia handi hartzen duela, eta nola preparazioa egina duten, eta hartan beharra ateatzen ote den, bizka bat, antail, zuen baita hauekiena preparazioa. Eta. Gainera txuri asko kostatzaile gaurkoan partidun sartzea batez ere Lejardiri, badirudi bizkaitarraia sartu dela. Oso ondo Armendariz, oso ondo harrapatu du pilota hori. Eta jendea pozik, alako tantua... Asko erosu bat. Beso bainetik asko ongi hartu ditu eta paretari ontra behiti emanez. Lejarrik ere ikusi du bai, baina iaia zinezko da zen. Hortxe Armendariz. Ongi paretari behiti, ongi. Buru bainetik. Eta gainetik pasatu bai, Lejardi. Armendariz. Oso ondo utzi du Lejardi, txokoan Arriagak, atzetik etorrita. Ederki, Erkiak orain luze. Bai. Baina, Armendarizek ezin izan du bal. Ez da egitik zaten aurrelarien pilota hori, ez da egitik behar ba. Bintzak berak jasona izan du, biak ere bere posizioa aldatuta. Eta hortxe, Arriagare prez zegoen, pilotari jasotzeko. Bueno, zen, errez, auta egitea horra, eh? Eta Lejardi, sakera. Armendari sartu da, indartxu. Lejardi, txokoan utziz. Asko ongi. Oso tantu politia, oso handi ikusi ditu. Denak ikusi gai. Aurtarien pozizioak. Eta zitartuko abantalla, txurien aldekoa. Eta badu mutilunek eta kreatibitatea asko ona, eh? Ikusten du denak horrek, eta badaki bere desizioak ongi eta fite hartzen. Gainera, alako abiaduran azkar hartu behar dira, bai. Bai, bai. Alako erabakiak. Batean bipareta, bestean txukoan utzi. Eta Ederki, gaurkoan Lejardi.
bizkaitarrak. Osun atera du. Indartzu Arriaga. Oh, zinkontzan. Pilota txarra gai du horre. Bikain gainera, pilota jetxiz. Hau bai. Oh, gea. Arriaga. Bi atzelariak oso ondo, baita Lejardi ere. Armendarizek ekarri. Arkiaga. Berriro ere defensa lanetan Armendariz. Arkiaga. Tanto ederra, eh? Lejardi. Ea, zer egiten duen bizkaitarrak, atzera. Arriagak. Ekarri. Arkiagak biparetak. Eta ez da iritsi, Armendari. Hortxe. Arkiaga. Oso tantu politia egin du bizkaitarrak. Ez ustean harrapatu du. Armendari. Taldageletara. Markagailoan, aurrean doa zen. Ezin konfrontoa da, nolaz, utxin duen pilotari alta antzen, tokian, bere posizio honean, eta bueno, efektua baute duten, behar, bere guzti duten meino gehiago pilota egin, ez da git. Gainera ez dio indartzu eman. Ez. Kolokatzea funda. Berak, asko lastima du bere buruari ematen, eh? Ez duen, sinesten. Ez. Agian... Zuestak zulo bat izango zuen, hori xe pentsatuko zuen. Baina alare tantua luzea, politia. Bai. Gauza asko ikusi ditugu tantu honetan. Defensan ere dena kosondo. Bai, bai, joko, aberastasun handikoa ikusten dugu, asko tantotan. Ez da, zesta puntan, ere esbiztan da, defensa handiat ekipa defensa handia dutenekin ikusten da partida ederrak, baina zesta puntan ikusten da, hainiz partido eder ikusten da, bueno, baina asko hainiz eta ino pilota ez da errez eta metrizoan atxikitzea ikusten aldire partida txaraukoak ebai. Joko honetan, beste kiroletan behin dificultate gehixoago baute den, berroa. Oso azkarri bili behar da gainera, pilota hemen. Salbu behar eskuska, baina eskuska, baina. Artan beste partikularak badia, beste dificultateak artan, eskua egin. Ezberdina. Hasieran hamar berdinketa eduki ditugu, oso paretsu ibili dira bi bikoteak, baina azken tantuetan aurre hartu dute txuriek, zazpi tantuko abantaila. Zatzaile izango dute orain gorriek. Bai, ekipoak kompleto pixka bat gehiago baute duten. Azteko aintzinean difentzia pixka bat guai atatzen dute den. Armendariz. Horren berriz aztu, asmatu, aurreko tantoko protagonistak, Arkiagak. Etzen ba, tanto zaila. Hortxe, Armendariz. Bai, barkatu guk gertzen du aintzina aintzat aurrelaria dela, aurrelaria bai. Ta giberekoa, bueno, atzelaria beno, bueno. Gibelekoak beraz, Arkiaga eta Arriaga. Ez, aintzinean, Lejardi eta Armendari. Guri da ikastia, nola erraten den, eh? Oso ondo. Armendari zekatela du. Arkiagak indartzu, oso ondo. Arriaga. Gutxigatik, baina sartu eginda. Oze defentza hona. Azkarri bili da. Hortan ere bot. Armendari, zozondo. Arkiagaren saltua de ederra. Hortan. Berriro Arkiaga. Arriaga jetxi. Osondo Arkiaga. Debatarrak luze. Oizen ega. Salto bikaina egin du.
Debatarrak orain ere oso ondo defensan. Ze tanto ederra. Dale, Jardik. Ederki. Hace tantua. Jendea pozik. Zarritzekoa ez. Yes. Tantu luzea, politia. Aberatxa. Ba, egun taboratxa. Tal errardik idu pixka bat difentzia egiten oa jokoan, eh? Aurrean, idotartzen duenean, azken, kontu handi izan behar. Azken memento arte ez da ikusten zein ninduen, zabareat edo degada esker. Ongi kamuflatzen du. Ez da eritxe harriaga. Lejardi. Armenda dize. Bai. Horain bai, bi pilotarien erdira. Hortxe, Zarauztarra. Hogeita hiru eta hamazazpi, Miamiko talde aurretik. Eta hortxe, Armendarizek egindako tantoa. Bi pilotarien erdi-erdira. Hortxe errepik artenean, Arriagaren aurreko salto bat, oso ikusgarria, espektakularra. Fiziko hona dute haure laupitare, pausua ez dut hain itzartzen, eh? Horrek eran nahi du ongi preparatioa dira, eh? Armendariz. Kiaga. Baina horrengoan. Dificultatea iniz bat zuen pilotarrak, eh? Paretian, eh? Eta pumpane bai. Zazpitantu aurretik. Txuriak. Abantail hori lortu dute eta ez dute ez. Txikitzen. Ziote gorko txapelari ies egiten utzi nahi. Eta horrengoz, pronostikoak betetzen ari dira. Ba, imementoan. Momentu, Felixe. Armendarizek atzera. Horain berriz, utz egin duena. Arkiaga. Armendariz. Ederki. Sake harrapatzen. Baina pilota horrek ez zuen ez. Bai, paretzen bai. Paretetik atera bai. Bai, uste zuen meno gehiago bai. Ikiaga. Horain bai. Arria katzera. Defentzan. Ezondo Lejardi. Bai. Baina... Tantoa txurientzat. Beso gainitik bitartian, eh? Ez ustean harrapatu du. Arriaga. Eta hortxe harrapikapena. Ongi egiten du hori, eh? Gainetik, pasatu du. Arriaga. Lejardi. Oso ondari da, sakatzen. Sakatzen eta jokoan ebai. Bietan. Arkiaga. Indartxu Arriagak. Oso ondo. Bieta jetxiz. Mendariz. Lejardik atzera. Arria jetxi, bipareta eginez. Oso ondo berriro ere. Lejardiren defensa bikaina. Horain berriz bestaldera. Zerbai. Tantu bikaina. Bai, denetan. Gauza ederra ikusten dut antuntan abai, erraten zinuen.
Orai, bai. Osondo, Armendariz. Jardik, dipareta. Tantua bere pikaina, amaiera ez da izan egian. Asko edera da, bai. Aina na, baina tantua osona. Eta publikoa kontent, bai. Noski, ez da harritzekoa. Jendeak alako tantuak ikusi nahi ditu. Eta memento spektakularak. Joko bizia eta spektakulara. Gutxigatik, egin dio ies pilotak Armendarizi. Eta aurretik. Miamitarrak, 26 eta 18. Hauxe da partiduko abantaila, abantail handiena. 8 tantukoa. Eta zaila izango zaila gorriei. Bai. Markaga janbintzat Miamitarrak harrapatzea. Harrapatu eta gero berriz partitzea. Forza hainit behar da despenditu eta harrapatzeko eta gero berriz partitzeko alate gehiago. Eta bueno, kusi behar nola. Miamitarrei bederatzi tantu besterik ez zaila geratzen. Bai. Eta ia, bikoiztu egin behar dituzte. Gorritxoek. Olako antaila handi hartzen deraik, esperoko mementuak atzen altutu tanto batzuentzat, eta rekuperazioare egiten da, eta alata indar gehiago hartzen behatze tantuentzat. Artago da, memento honetan izatea bostsei tanto antzina ongi dago, eh? Gorputzaintzat eta behar da buruaintzate bai. Animoaren aldetik, hainbeste tantuko abantaila izatea beti ere konfidantza edo behintzat lasaitasuna hartzeko. Eta bestentzat berriz, zaila. Ta, inekia ikusten aintzinean, eta horren harrapatzeko ez dago hain ere esez. Hortxe jokoaren iraupena, 18 minutukoa. Benetako jokoa, baina partidua 50 minutu. Hasi zenetik, aurretik, esan betzela. Miamitarrak, Lejardi eta Arkiaga. Hortxe, Lejardi. Arriaga katzera. Arkiaga egin dartzu. Bai. Aurretik ez du jaso, pasatzen utzi du. Eta bigarrenean ezinean. Lejardi joko edara egiten du, baina erraten alda Erkiagak ematen duela posizioa honetan, eta alata erresago du bere posizioak eta kintzi egiteko. Eh? Eta txuriak nagusi markagailuan. Amalauna azken berdinketa, eta amalautik aurrera nagusi izan ditugu frontoian. Miamitarrak, edo besan da bizkaitarrak. Bai, saka bat. Eta frontoi honetan egiten alden gauza da, 54 metriko frontoian. Zue kontrarioa aurrelaria ebitatuz hemen frontoa txikiagoetan pumpa handia eginez, egiten alduzu upatzen alpilota eta tantua ekin sakean. Hose da partiduko Lejardiren lehen sakea. Gernikan ez dago oin ere tantoa saken egitean. Baina berointa 18 minutekoan. Zailago bai. Bai. Frontoi luzea da, Gernikarra. Arkiaga. Lejardi. Indartxu. Armendarizek txokoan utzi. Iritsi egingo da, Erkiaga, indartxu, eta tanto gainera. Txokoan mainan gorago. Bai, ez zailo behar bezala atera, yes. Dejada hori. Eta txaloak, bizkaitarren zak. Dejada asko gorago ina zuen, eta kontrarioa izan du hastia jeteko bila bat bai. Hortxe, Armendarizen. Dejada, ederki iritsi da, eta tanto emateko hasti eman dio. Arriagare hortxe genuen, baina ez da iritsi ez. Debatarra. Zazpi pixuko, dejada izan du da hori. Azken berdiztasuna, malagutan zen aski eta handiko iti zuriak hartu dute, bagibilean, batzean eta baurrean.
eta azken minutuetan ezinean. Ez. Hor. Fizikoki ere asko ongi preparaturatia zurioka. Zaindu eta teknikoan pixka bat kompleto. Ekipoare bai. Frontoian asko ontsa badakite behen tokian atxikitzen, ba aurrean eta ba atzean. Gainera bera egin dute Gipuzkoarrek. Eta hamabi tantuko aldea, alda handia final batean izateko. Bueno, ez dago fini, benen, zuratintzuna hastean ez da inerrez, ez da inoen beritz, atxumategi iletik. Gainera hasierako tantuak ikusi, ezkeronen espero inbeste komentalia ikusiko genuenik. Komentarizek, paso. Oso ondo, Armendariz. Asko, ni. Orain bai, orain iteritxie, Lejarri. Azken momentu ahino, bi pareteat uste zuen be kontraria joi. Eta ziko zola baina eta ongi azken momentuan kanbiatu behiestua. Degada edegra bai. Horren egiteko behar dut metizoa handia, eh? Zo, azken momentu bai. Aurrekoa baino, hobeto atzera zaio hau. Eta gestua, modifikazioa ongi egiten du, eh? Ea, pixka bat animatzen diren gorriak. Beste hainbat pilota probatzen ari dira, aldatu egin nahi dute, badute bai. Horrein ikan irabazteko esperantzarik. Nola ez, importantzia handia du pilota hautatziak, eh? Eta nahiz eta amaika tantuko abantalea izan. Azken tantu amaitu arte, hortxe. Jarraitu behar. Armendari. Indartxu, Lejarrik ez du harrapatu. Ekia da. Armendari. Iparetak egin ez. Oso ondo irutsi da Lejarri. Eta tanto. Antizipioa asko hona du, mutilune. Lehitzen du ungi jokoa eta intzinetik be desioak hartzen zite eta ungi, eh? Aurrelari azkarra. Bai. Oso ondo ikusi du Armendari zen asmoa. Hortxe. Oso ondo harrapatu ere. Aintzinetik pentsatzen du behe kontrolarioak ze egin nahi duen, eta asko fite partitzen da aintzinetik pilotari hilat. Eta beste angelu batetik, ikusitako Rapigaldia. Eta lauta antura dute txapela. Lejarri. Arriagak indartxu. Eta gaizki. Desesperatu atien aski pixka bat bai, ora. Konfintziak alduik eta, bueno. Agian Lejardi emango diote gaur. Pilotari honenaren saria. Bai, meixiluke bai. Finalean oso ondo. Bueno, naiz eta berotzen asko kostatu gorkoan, gero behin jokoan sartu denean oso ondo aritu da. Ba, ba. Azuin hau zuai. Gero daki eraten alitake aurrelariak egiten duak be jokoa osoki bere lagunak egin jola joko ederra. Behinan egun proba egin du bere pentsamenak ongi ibilkia izela eta bere izpitoa on klar ibilki duela eta desiruak ongi hartzen duela. Eta gestu rikeza ondikoak eta... Hai, hor... Hor neko da, ja. Armendari zureta ez, Makarri. Ez du nahi abandonatu, eh? Mutilunek, eta arrozein da du, eta hortzaik aheri da pilotaria ondia, bai. Bai. Hortxe, Lejardik iparetak egin ez. Ederki iritsi da Armendariz. Zanak ere, gauza bera egin dio. Ha. Hogeita ma bi eta hogei. Armendaritzek indartxu. Ze defentzako. Bikain Arkiaga. Horain ere osundo.
Jardi. Gutiagak, indartzu. Armendariz. Eta jetxiz. Gutiaga, nagusi. Armendariz ekaldu den moduan ekarriz. Lejardi. Txokoan utzi. Armendariz ekarrapatu. Oh, zen defentza dira. Pilota txarra ekarri du, eh? Oso txarra. Eta huts galanta, Armendarizek egin duena. Nahi zuen egiteko aukera zuen. Iluri zuen pilota resa benen, asko nekezko pilota zen. Pilota arrunt, pareten kontra kolatua zen. Baina, hortxe. Asko nekeko pilota zen, eh? Kolatua hangi, txiziari nekezen. Lastima. Bai. Bi tantu besterik ez. Txurientzat. Eta Lejardik aterako du. Galdutako tantuak. Arriak eta Armendarizek bien artean 11 galdu dituzte. Lejardik eta Erkiagak 5. Besterik ez. Laurixe markagailuan argita garbi ikusten da. Orain ere gaizki Arriaga. Ondo sartu da, baina... Saka asko ona zen, eh? Saka, eh? Dificultatea initzekien, saka horret. Eta, orantxe, txuriek egingo duten azken sakea. Hortxe Arriaga. Debatarra... Ondo bilira gaurkoa, baina... Ezin, Erkiaga eta Lejardi gainditu. Lejardi, hortxe. Txurien azken sakea. Arriaga. Erkiaga kindartzu. Endariz. Ainikia. Baina gainetik pasatu du. Zenbitantu nahi ez egin. Behen fiestasuna defendatzeko bai. Markagailua itxuratu egin nahi dute. Gorritxoek. Irabaztea zai dute bai. Algian atzetik hobezuen, pilota hori harrapatu. Aurrera joan da. Inazte eritxi saltua bai, politia. Armendariz. Erkiagak. Indartzu eta... Partidua bai. Txapela Miamiko taldearen zat. Ezin izan du harria karrapatu. Eta 35. Eta 21. Txurien alde. Zuk esan dakoa, bet eginda. Jean-Pierre. Bueno, ikusi dugu, behar bat, txuriak, aztion horretin zenunak, ekipak kompletaua, ba, atzean eta ba, aurrean, eta, bueno, ikusi dugu tanto ederrak, asko, ere. Eraten alda, behar da, lastima da oinbeste tanto antuikin finitzia partidaz, eta gorri ertuten oin meixi. Bueno, publikoa asko sartifoz gelitzen da, ikusi delakut joko ederra, ale. Joko ederra, tantoak ere osonak ikusi ditugu, utxak ere bai. Denetatek izan dugu gaurko partiduan, finalean, eta zein jarriko zenuke, biletari honena, gaurkoan finalean. Bueno, ikue, hasta zugaran duzun ezala, adik izan da, bai, nola, asko nola zez. Erdik, bai, nola zez. Kosta egin zaio, partiduan sartzea. Baina behin sartuta oso tantu politiak, ederrak egin ditu. Pilotakadak, 345 izan dira. Eta, partiduak, justu ordu bat. Irean du. Bai, Meixi zaintzuten 85, 86, 87 kintzei egitea bai, ale. Beren jokoen araberako Meixi mendu 87 kintzetan zen, ale. Hori izan die, tanto batzu behar bat zutenak suertea ikine galdutuztenak, eta... Hamalau, garren tantura arte berdinduta joan dira. Berdinketak ere 10 izan dituzte, partiduaren lehen zati horretan, baina bigarrenean, argi eta garbi, nagusitu dira. Hortxe, partiduko estadistikak zuen irudietan, sakez Lejardi bitantu egin ditu Armendarizek ez du egin. Iparetak ere Armendarizek asko bai, 5.
Eta guztira egindako tantuak Lejardik 13 egin ditu, Armendarizek 12, hortan ia berdin